Alemania. Kokalekua. Alemania Europako iparraldean dago. Muga. Iparraldean ipar itsasoa Danimarka eta itsaso Baltikoa. Ekialdean Polonia eta Txekia. Hegoaldean Austria eta Suiza. Mendebaldean Frantzia, Luxemburgo, Belgika eta Iberia ditu. Hiriburua eta hiri garrantzitsuena. Hiriburua Berlin da. Eta hiri garrantzitsuena Hamburg, München, Köln, Frankfurt, Stuttgart, Dortmund, Essen, Düsseldorf, Bremen, Hannover, Leipzig, Halle, Freiburg, Kassel eta Bar. Azalera, 357.027 kilometro karratukoa da. Alemaniaren dentsitatea 229 biztanle kilometro karratuko ditu. Alemaniak ia 92 milioi biztanle ditu. Erliebea. Alemaniako lurraldea Europako Batasuneko laugarren zabalena da. Hidrografia. Alemaniako iberik handiena Danubio da, eta lakurik handienak Odense eta Mons dira. Klima. Alemaniak klima epela du. Urteko bataz besteko temperatura 9 gradu ingurukoa da. Hizkuntza. Alemaniako hizkuntza ofiziala alemaniera da. Jarduera ekonomikoa. Alemania munduko ibilgailu dentsitate handiena duen herrialdea da. Pertsonaia ospetsua. Kirolariak Michael Schumacher, Sebastian Vettel eta bar. Musikariak Johann Sebastian Bach, Ludwig van Beethoven eta bar. eta zientzialari famatuenetariko bat Albert Einstein. Bitxikeria. Espero dugu gure lana gustatu izana. Wir hoffen, dass euch unsere Arbeit gefallen hat. Esaten da.